Xenpelar. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Manoa! Etxera, gaurkoz nahikoa. Pip, pip, pip. Zertu zait? Magi! Zu, neska, kanpora! Zer demontre dau, pikutan. Paso, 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 paso! Venga, biok batera! Ni. Ai! Kontuz! Kontxo, zuek hemen? Gaurko saioa Xenpelarreko berrikuntzak. Beno, azken emaitzak emango dizkizuet. Hementxe zureak. Baina zer da hau? Asko ikasi dut, subjuntibo eta guzti. Gehiago merezi dut. Aldatuko dut oraintze, emaidazu. Azko zobeto polita. Ai Bart, zenbat maite zaitudan. Borja zuzendaria, gaur azken eguna da eta euskaltegia berritu behar dugunez, bakoitzak nahi duena puskatu dezake. Ondo! Ondo! Guazen! Prest daude? Bota! Bien! Liburuak eta dena. Eta Oso ondo! Ba, dena! Eta pareta? Orain! Hemen dituzue, subjuntiboko taula, kerre itzazue. Akabuskaltegia! Aizu, esnatu. Ze amaiz polita eduki dudan! Zer zen? Jo, uste nuen benetakoa zela. Oi! Ez dut berriro joan nahi.